Segi. Hortzila jonatzen, hori da. Segi. Arrazongi.
laguntzaileak atzean, elkartu, torri honetago. Beste bat egingo dugu! Beste bat, baina, goiti egitea behar nahi. Bueno, Patricia, kontatu diguzu, pixkoa nola zer da gaur antolatu duzuen? Bueno, gaur hemen antolatu duguna tetraloi bat izan da. Bazan ikastolako lehenengo tetraloia, eta espero dugu ez izate azkenekoa. Egi erran, hasiera batean nahi ginen trialoi bat antolatu, baina ikastolan azkeneko 3 hilabetean lantzen dugunez igeriketa eta irristaketa, iduritu zitzaigun polita eta ikusgarria izango zela 4. froga hori sartzea. Eta 5. eta 6. mailako ikasleak implikatu dira pile bat, beraiek aukeratu dute zein nahi zuten lehenengo kirola 2., 3., 4. eta saiatu gara errespetatzen. Egia da, aspalditik baginula gogoa egiteko, baina inoiz ez nuen ikusten momentua. Ere gerilekuko eskaera egiterakoan beti baziren zailtasunak. Orain gainera gaur da azkeneko eguna eta beti guri tortzen zitzaigun data hauetan ongi eta beraiek esten zuten eta aurten Anderrek medio egindaku eta lagundu daku, Alberto Barberena ere gonbidatu ginen ikastolara trialoi buruzko hitzaldi bat egitera, ikasleak zoratu ziren kirolarekin eta egia erran, ez dira kexatu banaketak egiterakoan, taldeak altaxo egin ditugu, beraiek egon dire primeran, egia da, akitu dutela sobera fite, ni uste nuen 10 minutu inguru menpin zuela, baina lehenbizko taldea, 7 minutu eskasean egin du ibilbide guztia. Eta ikusi duzuen bezala, hasi dire igeriketarekin, 2 partaide egin dute 2 luzera, ondotik torri dira txirrindulariak, torri direla Baztandarren Biltzarreko belairaino eta hor zirkuito txiki bat egin dute 2 partaidek, ondotik korriketan egin dute buelta oso bat laxoko frontoira eta bukatzeko irristalariak. Eta bertze ikasleak etorri zaizkigu animatzera, gurasok ere etorri hurbildu dira, laguntzen ere talde polita egon gara eta hori, denei eskertu zei ere etortzeagatik. Den hau, irauteko sortu den zerbait da edo? Bai, hombre, egerran gaur goizean ni arras urdunin nintzen erten ez gertatzea zer, istripurik, baten lerrintzen zaigun. Eta, indute primeran, moldatu dire primeran, hemen ditugu etorkizunekoak ere primeran pastu dutela eta gogotxu daudela. Así que, helduen urtean berriz egin dugu. Eskerdia eta... Zuei etortzeagatik. Venga.